joan den larun batean, aspaldi egon gabeko toki batera jo nintzen. Pagoeta inguruko zulo batera, ez da? Basoan galdutako zulo batera. Aspaldi egon gabekoa izan ere lehen aldiz, garai baten lanean aritutako enpresako lagun batzuk lankide batzuk eraman duten, ni baino desente nagusiagoak, osarragoak direnak. Eta, erabaki nuen, bikotea kanpokoa daukadanez, katalana daukadanez, erabaki nuen berari ingurune hori erakustea izan ere oso ederra delako. Eta, area jo ginen. Baina, area jun aurretik, jakina, ez nun gogoratzen esan da moduan zulo baten sartuta dago, ingurune guzti hori, eta aurkitu behar nola iritsi eta hortantxe ibili nintzen. Hau da, egun hortan atean nun argazki. Hau, Granada erreka ingurunea da, eta hau justo Granada baserria da. Jakin banekien, arakatzen ibili nintzanean nola iritsi eta taktanean sartuta, jakin banekien aurretik baserri hau, basarri bertsolariaren jaiotokia bazela, baina tiraka aritu nintzen, basarri interneten jarri, Googleen hasi bilatzen, eta gara non, ze kasualidade Gipuzkoako Foru Aldundiaren proiektu batetan argazki bat azaltzen dena, ezta? Baina baita ere, adibidez, Xenpelar Dokumentazio Zentruak basarriren bertsoak jasota dauzkan web horri hau. Baita ere, Koldo Mitxelenako liburutegi honetan, Jose Mari Iriondo Auspoa sailaren barruan idatzitako bat-batean liburua, basarri liburuz, eta hau da bere fitxa, eta hau ja pasada da, justo fitxa horri lotuta, liburu hori bera, guztiz irekian, PDF formatuan edonorentzako eskuragarri. Baina guzti hau egin behar izan nun, galdera bat egin eta klik hemen, klik bestean, klikan eta klik hortan, ez? Esan duan bezala, toki hori ezagutu nuen, lehengo enpresa bateko lankide batzuen bitartez. Eta 3 urte damatzazkit hemen, Foru Aldundian. Eta izugarrizko sortea daukat, lan egiten dudalako, horren beste urtetan kultur esperientzia bat akumulatu duen jendearekin. Eta hemengo lankide batek esan zidan, Granada erreka ingurua baldin bazoa, zandi 4 bat kilometrotara dago toki zoragarri bat. Bentai zoragarri batekin, Baseliza zoragarri batekin, Iturrioz auzoa, Aiakoa. Granada errekatik 4 kilometrotara. Eta hori ezin dezu galdu. Eta gainera, San Juan egunean, kontatu zidan, San Juan egunean, ekainak 24ean, burutzen da, gaur egunean Gipuzkoan geroz da gutxiago dauzkagun erromeri oitako bat, ez da. Esan da bezala, benta bera, hemen hasiera baten, da faiatu indigu teknologiak, baina Baseliza bat egon behartzan, dena aipatu da Baseliza hori, eta Baseliza horren inguruan, erromeri bat gertatzen da urtero. Erromeri hori dago, elizkizunaren inguruan, erlijioaren inguruan, baina batez ere herrikirolaren eta gure landa inguruneko ohiturei oso lotua. Zega apostuekin eta horrelako gaiekin. Baina, klaro, nik hau jakin dut norbaitek esan zidalako. Zeni handi pasa izan baniz, Erniora bidean, eta ez banu jakin, San Juan Baseliza hori zer den eta muga badala eta tal, da urre mari badagoela, pasako nintzen handik Erniora bidean eta ez zen ezer gertatuko, bakarrik ez nula ezer jakingo. Beraz, ezagutza jasotzeko betarik izan ez banu, zer, nik jakin egin nahi dut, eta ezin. Ni neu, eta suposatzezu guztiok, kultur ekosistemako partaide moduan, bezero motibatuak bageala ezagutzeko eta jakiteko. Beraz, transmisioak daukan garrantzia izugarria da kasu honetan. Transmisioa pertsonatik pertsonara ematen dena, transmisioa generazio batetik beste generazio batera ematen dena, transmisioa ere makina batetik edo ordenagailu batetik pertsona bati emate zaiona, eta zergaitik ez alderantzizkoa da pertsona batek makina bati eta makina baten bitartez beste hainbat pertsonari. Eta gelditu nintzen, hau suposatzen da hor ikusi ez den argazkiko Baseliza horren atea dela, marrazkitxo bada, nebitakoa.
Eta hor gelditu nintzen atearen parean, ezin sartu eta itxita zegoelako, sarraitzulo horretara begira. Edo horretatik begira, ea zer ikusten nuen. Edukiak sortzen diren momentutik eta bezeroaren, erabiltzailearen, herritarraren, gizartearen eskuetara jarri dezaiogun nahi dugun terminoa, iristen den momenturako hainbat prozesu ematen dira tartean. Batzuk balio erantzi ematen diote eduki horri, eta beste batzuk, soilik dira eduki hori bere bide horretan garraiatzeko ekintzak edo ekintzak, ezta? Baina guztien artean bat nagusia eta beti ematen dena da eduki horren kudeaketa. Guk, hemen Gipuzkoako Foru Aldundian, paleolito garaitik eta gaur egune arte eta egunero sortzen ditugun edukiak, legeak horrela dioskulako, guk kudeatu egiten dugu. Zaindu egiten dugu, kudeatu egiten dugu, eta aldegun einean, hau ja ez da legeak esaten diguna, edatu egiten dugu. Aldegun einean eta aldegun bezala. Baina zer gertatzen da, lehen aipatu dudan norabide horri, edukia sortzen denetik eta bezero ere itxi arte, hori inbertitzen badegu, norantz aldatzen badegu. Hau da, bezeroaren nahietatik edukietara iritsi nahi baldin badegu. Gaur egunean guztiok egiten duguna. Google irekitzen dugu, eta Googleri galdera bat egiten diogu. Izan ere, erabiltzaileak galdera bat egin eta erantzun jakin bat nahi du, bat. Eta egia esan, 5 axola zaio nork zer kudeatzen duen. Gipuzkoako Foru Aldundiak A kudeatzen duen, Donostiko Udalak B kudeatzen duen, Xenpelarrek C kudeatzen duen, edo besteak zer kudeatzen duen. Eta bitartean, Euskal Herrian eta munduan dauzkagun eduki guztiak, gure geografi osoan, barreiatuta, sakabanatuta dauzkagu. Erakunde publikoetan, erakunde pribatuetan, enpresatan, liburutegitan, artxibotan, gure kamaretan, gure liburutegietan, gure armariotan, sakabanatuta. Eta guk helburu bat daukagu, Gipuzkoa 2.0tik eta Gipuzkoa Foru Aldunditik, eduki bizi ematea. Eta eduki bizi ematea, interesa atzebetetza da gure helburu partekatua bide horretan. Baina nola baliatu gaitezke, aipatu dudan bezeroen motivazio horretatik, bezero bat adibidez, bezero motivatu bat. Aukera desberdinak daude. Lehendabizi, interesa zein den, nolakoa den, zeri buruz den, usaindu dezakegu, horretarako dauzkagu sare sozialak. Interneten sartzen baldin badea, gutxi gora bera jakin dezakegu, jendeari zer gustatzen zaion, argazkilaritza mugitzen baldin bada, pertsonekiko harremanetan mugitzen den, kultura gustatzen zaion, musika gustatzen zaion, edo beste zer gustatzen zaion. Eta internetetik aparte ere, badaukagu aukera. Erakundeetan mugitzen geanok, publikoari zuzendutako zerbitzuetan, usaindu dezakegu benetan jendeari gustatzen zaion, edo ez zaion gustatzen eskaintzen dioguna. Beraz, motivazioaren aukera hori eduki badaukagu. Eta bestetik teknologiak eskaintzen dizkigun aukerak, teknologia garatzen doa. Baina teknologiaren barruan, ezinbesteko kontzeptua edo ezinbesteko baldintza interoperabilidadea da. Izan ere, izaera eta jatorri desberdineko erabiltzaileak elkar ulertu ahal izateko, izan pertsona bat bestearekin, ni Nanzikin adibidez, ni inglesa oso bizkitze egiten dut, ulertu hobeto, baina ni Nanzikin hitz egin ahal izateko bitartekari bat behar dut. Baina aparatu batek, beste aparatu batekin elkar ulertzeko ere, interoperabilidadea behar du. Ezinbesteko baldintza bihurtzen da, eta gaur egunean teknologiak eskaintzen du. Beraz, esan dudan bezala, motivazio desberdinak badaude, egon daitezke, eta beraz, kokatu ditzazkegu, eta bestetik teknologiaren garapenarekin eskaini ditzazkegu. Baina, garbi dago, elkarrekin egin behar degula. Izan ere zingia bakoitza gure kabu zibili, publiko potentzial konkretu txiki baten atzetik, muzin eginda aldamenean beste bat antzeko gauza batetan ari dela. Izan ere, herri oso txikia gea eta mundu oso global baten gaude.